Irailaren 8an Gipuzkoako Aldundiak Guruntzako autobus zerbitzu emaikideak aurkeztu zituen. Eta uste baino askoz ez ere larriagoak dira planteaturiko aldaketa zein murrizketak. Kostuen gutxien eta zerbitzuaren oreka ekonomikoan oinarriturik egunen eskaintza diren hainbat zerbitzu ditu, geldialdi kendu eta zerbitzu izugarri murriztu nahi ditu Gipuzkoako diputazioak, PNV eta zuek osatutak. Badirudi, batzuei hasi egiten zaiela zerbitzu publiko batez ari garela, eta beraz, gizartearen interes orokorrak interes ekonomikoaren gainetik kokatu behar dela beti. Eta dirudienez, ez da diputazioak hartutako norabidea. Diputazioak horrelako neurri bortitzak planteatzen dituen momentu hauetan gure buruari egin behar diogun galdera ondorengoa da. Beharrezkoa dira murrizketa hauek, datuek erantzunak argi bat ematen digute. 2016an kontzezioaren eremuan 87.652 igotzen biztanlerian. 2016an 130.864 desplazamendu gehiago egin ziren Buruntzan. Eta Gipuzkoa da kotxearen erabile altuena duen lurralde historikoa. Erantzuna argia da, ez. Garraio publikoaren erabilera bermatu behar da eta neurri hauek zentzugabekeria hutsa dira. Diputazioak jarraitzen du zerbitzu publikoaren hobetzea hitz egiten, onura ekonomikoan oinarrituz. Horrela murrizketa neurriak hartzen dituen bitartean, gutxinaka sistema publikoa suntsituz eta herritarrek zein langileak kaltetzen dituen bitartean. Murrizketa hauek modu bortitzean pairatu ditugunak langileak izango gara. Zerbitzu asko kentzea, langile asko soberan egongo gara. Eta litekeena da, 30 langiletik gora lanpostu gabe geratzea. Gainera, diputazioak planteatzen dituen neurriak gidarien lan erritmoa handitzea dira, deskantsua murrituz eta lan istripuak arriskua izugarri handituz. Diputazioak planteatzen dituen murrizketak onartezinak dira, bai alegarentzat eta baita langileentzat ere. Autobusetako langilea borrokan hasia gara, eta herritarren zein instituzioen babesa eskatzen dugu. Hurrengo asteetan murrizketen aurkako egingo ditugun mobilizazioetan.